Kaixo, ongi etorria, ekuazio linealak errepasatuko ditugu. Gogoratu ekuazio lineala izateko jarri behar direla modu honetan. A ixa gehi B i berdin C. Eta ze esan nahi du A eta B? Horiek dira ezezagunen koefizienteak. Ixaren koefizientea A adibidez eta i-ren koefizientea B. Eta C, ba C gai askea da. Denak dira zenbaki errealak. Orduan, hori jakinda, goazen ikustea hauetatik zeintzuk diren ekuazio linealak eta zeintzuk ez. Adibidez hau. Hau da, bi ixa gehi lau i berdin bost. Jarri daiteke modu honetan, horrela dago jarrita. Orduan, hau bai izango litzake ekuazio lineal bat. Beste honetan, hiru i berdin 10, honek ezezagun bat bakarra du. Orduan izango litzateke zero ixa gehi hiru i berdin 10. Orduan hau ere izango litzake baita ere ekuazio lineal bat. Beste honetan ze gertatzen da? Badugu bigarren mailakoa, beraz, ez da ekuazio lineal bat. Beste ekuazio mota bat da. Eta azkenekoa, ixa behean dago, eta i ere bai, horrek esan nahi du, izendatzailea denean, adierazpen algebraiko bat da, bere berretzailea minus bat da, eta honena ere bai, orduan hau ere ez da. Ekuazio linealak zeintzuk diren eta zeintzuk ez bereiztu eta gero ikusi behar dugu zer gertatzen dan bere soluzio kopuruekin. Zenbat soluzio dituzte? Infinito. Soluzio bakoitza da balio pare bat. Jartzen da era hontara. Ixa eta i. Lehenengo ixaren balioa eta gero iaren balioa. Adibidez, goazen suposatzea ixak bi balio duela. Ba, bi bider bi lau, eta bost izateko lau bider laurden bat, noski. Orduan, hau izango litzateke soluzio bat. Ikusten duzun bezala, bi balio ditu, eta hori da soluzio bat ekuazio lineal honentzat. Beste bat egon daiteke? Bai, edozein bat. Goazen pentsatzea orain nahi dugula i bat izatea. Ba, bat baldin bada, lau bider bat, bat, bost izateko, bat falta zaio. Bi bider erdi bat. Orduan, hau izan daiteke beste soluzio bat, eta beste soluzio bat, eta beste bat. Zenbat ateratzen dira esan dugun bezala infinito. Horregatik hori irudikatu behar dugu grafiko batean. Eta atako zaigu marra zuzen bat, lerro zuzen bat. Horregatik esaten da lineala dela, ezta? Eta hemen zer gertatzen da? Ba, hemen ere infinito soluzio daude, ezezagun bat bakarra dago. Orduan, egiten duguna era hontara da. Ixari ze balio emango diogu berdin du? Adibidez, bat. Eta zenbat balioko du ik? Ba, hiru zatitzen pasatzen bada, 10 zati hiru. Bat badugu. Beste soluzio bat nahi dugu? Bai, jarri dezagun. Ixak balio duela bi. Zenbat balio du ik berriro 10 hemen? Eta nahi badugu izatea beste soluzio bat adibidez minus bostekin, baita ere, 10 ere. Ikusten duzun bezala, ekuazio lineal bat baldin bada, infinito soluzio izaten ditu. Eta guk egiten duguna izaten da, puntu bat aurkitu, eta horrekin irudikatu zuzen bat grafiko horretan. Orduan, orain ikusiko dugu adibide bat, hobeto ulertzeko. Lau ixa gehi berdin bat ekuazio lineal bat al da? Bai, lehenengo mailakoa delako eta itxura edo forma honetan adierazi daitekelako. Orduan, ekuazio honen soluzio guztiak grafiko honetan adieraziko ditugu. Zein da lehenengo pausoa? Ba, i bakantzea, i bakarrik uztea. Orduan, i bakarrik uzteko, lau ixa zer egin behar dut beste aldea eraman, ezta? Eskubiko atalera. Batutzen eta kentzen. Orduan, geldituko litzake horrela, bat ken, lau ixa. Lehenengo pausoa egin dugu. I bakandu ondoren, bigarren pausoa izango litzake ixari zenbait balio ematea. Eta guk emango dizkigu adibidez minus bitik bira. Minus bi, minus bat, zero, bat, bira. Eta hori erabaki ondoren, goazen ordezkatzea, ixaren ordez minus bi jartzea, minus bat, zero. Orduan horrela egiten da. I berdin bat ken lau bider minus bi. Hori zenbat da? Badakigu lehenengo biderketa egiten dela. Orduan da, bat. Minus 4 bider minus 2, 8. Bat gehi 8, 9. Orduan, i 9 da, ixak balio duenean minus 2. Hurrengoa, i berdin bat ken 4 bider, eta orain egingo dugu minus batekin. Ixak balio duelako minus bat. Guk erabaki dugulako, eh? Berdin, bat, minus 4 bider minus bat, plus 4. Bat gehi 4, 5. Orain zerokin egingo dugu, bat ken, 4 bider 0, berdin, 4 bider 0, 0. Orduan, bat gelditzen zaigu, kontatu baldin bazea, eta berehala konturatzen gea, joan, ari da jaisten, 9, 4 gutxiago, 4 gutxiago, hurrengoa izango da, 4 gutxiago eta 4 gutxiago. Zergatik? Hori adierazten digu ixaren koefizientea. Hemen zer da? Minus 4, ez da? Orduan, poliki poliki joango da, minus 4, minus 4, minus 4, txikitzen. Orduan, ikusiko duzu nola atatzen zaigun. Bat ken, 4 bider, eta bider minus seisa, eta da bat. Ez diot parentesia jarriko positiboa delako. Orduan, lehen egin behar da biderketa, 4 bider bat 4, orduan bat ken 4, minus 3. Esan dizuen bezala, 4 gutxiago. Eta hurrengoa izango da, 4 gutxiago. Ez dut kalkulatuko, ja badakidala minus 7. Orduan, hori ulertu ondoren, lehenengo pausoa i bakantzia dela eta gero taula osatzea, hurrengo pausoa da puntu hauek, soluzioak hemen jartzea. Orduan, lehenengo soluzioa, minus 2, 9. Horrek esan nahi du, ixa minus 2 denean, ik balio duela 9. Hortik izango da. Hobe da, orri kuadrikulatu batean egitea errezago topatzen delako. Bestela, zuzen batekin, egin beharko genuke, minus 2, eta puntua hor izango dezake gutxi gora behera. Hurrengoa, minus bat denean, soluzioa 5 da. Biarena, orduan, minus bat denean, 5 baldin bada, hau da bigarren soluzioa. Hau da, ekuazio lineal horien lehenengo soluzioa, beste soluzioa, 0 denean bat. Orduan, 0 denean bat. Beste modu bat egitekoa da, iak dira alturak. Ezta? Orduan, minus 2 denean altura da 9, minus bat denean altura da 5, 0 denean altura da bat. Hurrengoa, bat denean minus 3. Orduan, bat denean minus 3 hemen izango litzake, eta azkena bi denean minus 7. Ze atea behar zaigu? Atea behar zaigu zuzen bat, lineala delako. Orduan, ez bazaigu ateratzen, esan nahi dugu guk hauetako puntu bat ez dugula ondo kokatu. Goazen ikustea atea zaigun. Jarriko dugu horrela. Eta gutxi gora behera, konponduko dut horrela, 5 puntuak lerro batean daude. Orduan, horregatik, hau luzatuko dutan goraka, hau ere beraka, zuzen honek badu mugarik ez, infinitu arte da, hau jaisten da beraino, eta hor goitik datorrena da. Amaitzeko, ekuazio lineal honen soluzioak zeintzuk dira? Marra hontan, zuzen honetan dauden puntu guztiak. Eta zenbat puntu daude? Infinito puntu. Orduan, hau ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur.